honetan ikusiko dugu nola erabili kontingentzia taulak probabilitatearen kalkuluan. Eta horretarako adibide bat egingo dugu. Hemen esaten didate, batxilergoko ikastetxe batean baduzkadala 29 ikasle, eta datu batzuk ematen dizkiate, 16 ikasten dute matematika, eta 27 ingelesa, eta 9 ikasten dute bai matematika bai ingelera. Eta eskatzen didate, pues, zoriz, ikasle horietako bat aukeratuz gero, ea ze probabilitate dagoen matematika ikasle ikasteko, matematika ez ikasteko, eta bar. Orduan, datuan jartzen ditut taula batean. Matematika eta ingelesa 9 ikasten dutela esaten didate. Eta ingelesa 27. Orduan, hemen, matematika zenbatek ez dute ikasiko. Pues, 18. Aba, 9 + 18, 27 eman behar du, pues, hemen 18. Eta hemen, 7 ez dute ingelesa ikasiko. Zeren 9 matematika eta ingelera ikasten badituzte. Eta 16 matematika ikasten badute, 7 egon behar dira matematika ikasten dutenak eta ingelera ez dutenak ikasten. Eta datu haiekin 18 eta 7 jakinda, hemen 5 egon beharko dira, hemen 12 emateko eta hemen 23 emateko. Orduan ja taula osatuta dago. Eta jakin nahi badut ze probabilitate dagoen, pues adibidez matematikako ikasle izateko, nik badakit guztira daudela 16 matematikako ikasle. Orduan, 29-tik 16 ikaste dute matematika. Ze probabilitate dago bat zori zartuta matematika ikasteko? 16 × 29. Ze probabilitate dago matematika ez ikasteko? Zenbatek ez dute ikasten matematika? 23. Pues 23 × 29. Ez matematika eta ez ingelesa ikasteko? Hemen dauzkagu. Bostek ez dute, ez bat, ez beste ikasten, orduan 5 × 29. Horrela lortzen ditut, hemen eskatzen diaten probabilitate guztiak. Gehienak nahiko errezak dira, badago bateon bat, adibidez D, bi gai horietako bat bakarrik ikastekoa. Edo bakarrik mate, edo bakarrik ingelera. Orduan kontatu beharko ditut, bakarrik mate ikasten dutenak, 7 mate eta ingelera ez. Eta gero, mate ez eta ingelera bai. Hauek, gehitzen baditut, hauek bakarrik ikasgai bat, bietatik bat ikasten dute, orduan, 25 dira, 29-tik. Eta hemen daukagu, 25, 29. Edo adibidez, GA talean esaten diaten matematika edo ingelesa ikastekoa. Orduan, egin beharko duana izango da gehitu matematika edo ingelesa ikasten duten guztiak, osea, hauek matematika ikasten dute beraz, 7, gehi 9, zeren hauek ere matematika eta ingelera. Gehi 18, zeren hauek ingelera ikasten dute ere. Orduan, guzti hauek gehitu, 7/29. Edo beste aukera bat da, ze probabilitate dago ez ere ikasteko ez mate ez ingelera, 5/29. Pues egiten badut bat, ken 5/29, ere lortuko nuke ze probabilitate dagoen ikasgai bat gutxienez ikasteko, 34/29. Orduan horrela, taulatik lor ditzaket probabilitate guztiak. Eta hemen atzean, badaukagu horrelako beste adibideren bat guk egin beharko genukena. Hemen esaten digute aurre ikuspen metodologikoak dioenez, bihar urria egiteko probabilitatea 180ekoa da. Haizea ibiltzekoa 140, eta euria egin eta haizea ibiltzekoa 130. Eta orduan, zein da euria ez egiteko zein haizea ez ibiltzeko probabilitatea? Pues orduan, ematen dizkidaten datuak jartzen ditut hemen. Behin jarrita, badakit, haizea egiteko probabilitatea denez 40, hemen egon behar da 10. Hemen egon beharko litzateke 50. Eta datu guztioekin betetzen dut taula. Eta esaten didate, zein da probabilitatea ez euria ez haizea ibiltzeko. Euria ez haizea ibiltzeko, 10 aukera daude 100-tik, 10 100. 100-eko 10-eko probabilitatea dago ez euria ez haizea ez egoteko.